dana hasi zen, loran gureana etorri zen nien. Etorri zen gureana galdetzen, ezagutzen genuen kobakola urak hartutako galeriakin edo. Egia esateko garai hartan taldeen martxan nahiko motelduta zegoen. Taldeak honezkeo 50 urte baino gehizia ditu. Eta gu pentsatzen genuen koba gehienak esploratuta edo iaia bukatuta zen. Eta hau guri lehendik okurritu ere zitzaigun iten uretatik urrazpitik ibiltzea eta urak urtako puntua guretako zian bukaerak. Eta lorarentzako berri zian hasiera. Eta hola hasi ginen, artxibo zarretan eta lehengo Googleokan datu guztietan bilatzen nun egongo zian olako lekua, gureak hartutako lekua eta bertan behautziteko esplorazioa. Eta loranekin batera hasi ginen errebizio lanetan eta hasi-hasieratik emaitzak ikaragarria izan ziren. Adibidez, lehenengoa izan zen Arrasateko taldekoekin batera, sartu ginen zifoi batetik eta zifoia pasau eta aurkitu genuen koba berri bat kilometro tardiko, Miatzerrekan. Beste bat adibidez, Zaratxon gu ibili ginen igari egiten uretan eta loran sartu zen urrazpian eta dagoeneko Zaratxo daukan sakonera uretan 58 metrokoa da, inguruko zifoirik sakonena. Beste baten adibidez, guretako askatxoa zana, iturri bat besteik ez, eta hola segenuekan guk katalaguta, loran sartu zen urrazpitik eta topo genuen besteko berriro. Eta hola ugaztikin beste bade bai, Troskan, zeakoa nola dau, Urbaltzako iturburu bai, eta hola etengabeko aurkikuntzak guretako ura traba zalako utzitako esplorazioa berriz zabaldu zen. Nun baiten ura traba baldin bada, Ursuloan da. Ursuloan lehenengo traba sarreran bertan daude depozito bat india, orduan euri asko egiten duenean ezin da sartu. Sarrea tapauta dagoelako urakin. Eta gerta daiteke barruan egotia, euriain, eta ura emaila igotia, eta geratu barruan urten ezin. Agoñamendi espeleologia taldea, ondala 55 urte hasi zen Ursuloko esplorazioan. Orduan faten zian bote pneumatikoekin. Garaiak nahiko estuak zian, eta euken nahiko arriskua zulatzeko, eta honek garai hortan uretan ez zian sartzen. Euken erropak beti zikutan fateko zian. Orduan, garai hortan 500 metro esploratu ebein, eta zifoi batea jauzian, eta handik buelta emun, beste saiakera bat inebein, eta ur asko euen, eta hantxe bertan jarri ebein esplorazioa garai horretan. Eta gero, gu 17 urte berandu gehu biligitzen taldian, eta berriro hartu geben esplorazio martxa hori, eta aldatu gabe sistema. Sistema zan dira neoprenuak. Neoprenuak geuk ez geukagun. Saria santo baitia, nun baitetik eskatuta, zatika eta hola bili ginen. Adibidez, hanketan eskarpina ez geukagun, eta basurako plastiko poltza batzuk ifitzen geben, eta tremendako gotza bazen geben. Izugarri zea. Garai hortan, barruan aldaketzen ginen berriz erropak, alde fosilian ibiltzeko, gero berriz neoprenua jantzi uretara sartzeko, bidoi pila bat eruaten hemen erropa horri danak eta materialak eruateko, eta bukatu geben
beste sifoi baten, kilometro eta erdi bat gutxi gora bera ingeben eta antxe bukatu zen esplorazioa. Au départ, on a eu le petit problème d'entrée, parce qu'à l'entrée, il y a un dépôt, et donc l'ouverture, il a fallu demander le permis pour ouvrir la trappe d'accès. Et après, moi, je connaissais pas du tout la grotte. Ça impressionnait une eau transparente, claire, froide, mais la cavité était vraiment très jolie. Et donc l'idée, c'était au départ moi, je recherchais des siphons, donc c'était d'évaluer les siphons qu'il y avait. Il y en avait 2, 3 à évaluer. Donc on a emmené un masque de plongée, aussi des lampes de plongée, juste pour voir sans amener les bouteilles. Et donc on allait d'abord un premier siphon qui n'a rien donné, et ensuite on allait au fond avec Lynn pour voir le point final. Et il y avait là-bas l'inconnu sur les rapports de sortie qui disait qu'il y avait un gros courant d'air. Il y avait un passage avec un gros courant d'air qu'il fallait agrandir, et il y avait un siphon. Donc on a d'abord vu le passage. Moi je me suis mis un peu dans le siphon. Il y avait un gros courant d'air, on entendait derrière le bruit de l'eau, une petite cascade. Donc au départ, le passage du siphon est un peu étroit, on se met dans une petite fenêtre étroite, et là on sent un gros courant d'air qui passe. Et donc l'eau toujours claire, donc en regardant, j'ai mis le masque de plongée, et bon, l'eau était très claire, donc bon, je me suis décidé à descendre un petit peu pour voir un peu le passage, pour une plongée. Et en descendant juste 1 mètre, je me suis rendu compte, au niveau d'1 mètre, on voyait après un passage entre une paroi, on voyait derrière le miroir de l'eau, de la sortie. Donc j'ai fait la descente une paire de fois, pour m'assurer qu'il y avait un bon passage. Et bon, Lynn me disait ne passe pas, ne passe pas, ne passe pas. Et bon, je l'ai pas écouté. Et, je me suis mis tout d'un coup, j'ai pris une bonne respiration. Et voilà, je suis passé sans problème derrière. Derrière une petite piscine de 4 mètres sur 4. Donc une sortie sans problème. Et donc j'ai continué après, bon, j'ai dit à Lynn que j'étais passé. Et j'ai continué sur environ 50 mètres. Donc j'ai dû nager, il y avait 2 petites piscines, il fallait nager. Après la galerie recommençait, il y avait plusieurs recoupements, et ça continuait. Ça continuait, donc comme j'étais tout seul, j'ai fait demi-tour, et bon, en espérant revenir avec d'autres personnes. Sifoia zeharkatu eta gero koak jarraitzen zuela ikusitea, Ursuloko esplorazio berriro ekin genien. Sifoia eta gero errekak dotore jarraitzen du. Utzu luze eta sakonak, ur jauziak, ur garbiak, ederra benetan. Halako baten erreka eskutatu eta galeria fosilak hartzen dira, hau da, ur bariko galeria. Horietako baten pasabide estu bate galaxia zigun aurrea joatia, baina estunetik zetoren aize indartzuak garbi erakusten zigun kobaren jarraipena. Irtetzen zen aizeengatik paso horri turbina pasabidea ditu genion. Eta pentsatu genuen urrengo saiakeran paso izten zuten lokatza eta area itzurra askentzea. Beste galeria baten muturrean sagu bat hilda aurkitu genuen. Sagua hor egonda, gela hori kanpotik oso urruti ezintzan egon. Galeriak dana topografiatu eta topografian garbi ikusten zen gela hori ia lurrazalean zegoela. Ikusi geben arbagela isa bakalien eguela. Bai arbagela tartian eta kanpuan artian eusen 20-30 bat metro. Gutxi gora bera esaten eben bajiz programa horrek esaten eben modu. Bueno, Josebak emondako informazioekin eta ikusteu horko sarreria dela Topabiarrekoa. Topabiarrekoa lehenengo Kobasuloko lehenengo zati handi bat kentzen du, uretan joan biharrekoa, sifoia kentzen du, neoprenuan biharrik esteku, erropa sikuakin joango gara, materiala sartzeko asko samurraua, eta denboraz askoz laburraua. Ordura arteko ordutako ibilbideak eta moztu, eta zuzenean sartuko ginen esplorazio puntara.
saiakera batzuk egiten duz, kanpoko aldetik, eta ikusten du ezinezkoa dela, behintzat ez garela gai horko sarreria aurkitzeko. Eta orduan erabakitzen du bi talde sortu, kobazulo barrura talde bat sartu, sifoia pasau, kepote batekin eta arba aparatu batekin, eta kanpuan beste taldeak beste arba aparatu batekin horko seinale hori jasoteko asmoakin, eta hori saiakera hori egiten da. Esplorazio dagoen moduan 3 ordu edo behar dira barruraino joateko. 3 ordu joateko, beste 3 irtetzeko, eta orduan barroko lanaian zailtzen ari dira asko. Baina kontuatu gara, topografian bitartez, galeria bat iaia kanporaino bat horrela. Eta topografia esaten digu, galeria horren muturra hemen bertan dagoela. Hemen bertan. Bakigu koordenadak eta bakigu kota ere. Horren arabera etorri gara ona. Ekipo bat, talde bat hemen gauz kanpoan eta beste batzuk barruan. Kanpokoak eta barrokoak komunikazio sistema berdina dauzkagu. Aia daukate tedra hau, komunikazio sistema bat, eta gero eraman dute ere arba bat. Honek emango digu bion arteko distantzia edo lortzen baldin modu dintzat. Taldeko ekipua iriztear dau, honezko komunikazioa egin egon beharko litzake, baina ez du lortu. Eta komunikazio lortzen dugunean, haiek botako ikuste kepote batzuk, kepoteak piztu, eta saiatuko gara kea ikusten hemen. Lortzen baldin guke ikustia, zulatu eta ber sarrea topatzen duen. Martin, ez zute oztazu txanda, erantzun mesedez. Zelan entzuten da? Lortu dugu komunikazioa, primeran entzuten da. 15 minutu. Esan digute 15 minutu barru hasiko diala kea botatzen. Dano gaude hemen prest kanpoan, kea ikusten dugu nunbait. Kanpoko taldea. Txanda. Haizea nola daukazue? Kanporantz, ala barrurantz? Txanda.
ondo dago, jaso mezua. Esan arba jartzeko emision moduan. Eta kea botatzen zuenean abisatu, nahiz eta izerik ez egon, txanda. ¿Ves? Kea piztuta urdina. Bai. Iber, kolore urdina! Keia gehien bat barrukaldea edo gelditu iten dela, baina zerbait kanpoa joateko esperantza daukatu. Ez da izertan dagoen oinarrita esperantza hori, baina... Arbakin konektatuta bai munduzku 40 metrotara dauzela, barrukuak. Tedrakin positiboa izan da, zeurakin pingo gara berbaka. Baina keia nahikeko ez da neguna. Ze temperatura ez da ona. Aizia, kanpora fan biharrian, barrura fan da, eta ezin izan du topau, lekua edo zulua. Sartu garenean aurkitu dugu zifoian pasua oso goian, eta bildurrakin sartu gara, gero bueltan nola aurkituko genuen, euria egiten bazun, edo etzun egiten, ze iragarpena esaten zuen euri pixkaten gozula. Eta eskerrak tedrari komunikatu digute, eguraldi hona zegoela, ez duela euririk egingo, eta lasaitu gara. Azkenean, saiatu dugu hori kea botatzen, artefakto pirotekniko batekin. Suposatzen da kea urdina zela, eta depende ze korriente dagoen hor barruan, guk nahi genuen, keak kanpora itetzera. Baina azkenean, haizea alderantziz joan zen, eta kobasulo guztiak kea Kez bete eta akabatu. Hor temperaturan arabera, kanpoan eta barruko temperaturan arabera, haizea alde batera beste egiten du. Beroak beti gora egiten du. Gertatzen da, goiz ibili gara gaur, kanpoan temperatura hotzak harrapatzeko, baina porrota izan zen, ezin izan ginen sartu, eta beraz, geratzen zaiguna orain da, betiko bidetik, iristea esplorazioaren puntara eta jarraitzea bertan saiakeran. Oin beste helburu bat marketan du, turbina pasua desostruitzea. Turbina pasua, izenak esaten dago, azkenean naize asko dau, eta hasieraneko zulo txikixa da, baina ikusten da neko samurra dela bertan zabaltzeko, eta saiakera hori egin da, baina arazo badeko eta da bertan loin bidala. Denboria eta okiteko, bertan lan itxeko denboria okiteko, loin bio, bibakain bida. Hasierako sarreratik sartu behar gara, urarekin eta geratzen da urrun, orduan behar diren denbora bertara lan egiteko, lo egitea derrigorrezkoa da. Eta ez hori bakarrik, lo egiteko eraman behar da material guzti hori pasatu behar dugu errekatik eta beste behin zifoitik. Zifoitik, sakuak, erropak, aldatzeko, janaria, orduan guzti horrek daukan komplikazioa eta guzti horrekin. Lo egiteko, badaukagu leku hon bat, turbinaen aurrean, Sahara Galeria deitzen dana, eta leku oso areatxu bat da, eta hor behintzat ondo daukagu.
Azkenian bihar baino lehena urten bihar izan du, gaur asmo esan bibak egitea barruan, baina bidetan urjauzitan da materiala oso gaizki topau du, mosketoiak eta zela dauzen, eta turbina pasora iritsi gara, ara irekitzeko joan gara, baina ura sartuta dago, así que buelta egin du. Aurkitu genuen pasua urez beteta. Da pasu bat estua eta arrasean ibili behar dazuna, eta dena urez beteta zegoenez, atzera beste porrot bat jasan genduen jarraian. Turbina zen inkognita oso interesgarria, zeren eta haize ia bat zegoen, baina oso estua. Orduan hasi gara kentzen lokatza bizket blokeak, eta bi estu gune pasatu eta gero lortu dugu pasua zabaldu.
pasu hau pasatuta ondoren lortu dugu kobaren garapena bikoiztea, eta oraindik bukatu gabe. Aurkitu dugu berriz erreka, koba zaildu da pila bat eta derrigortzen gaitu bibaka egitera. Galeriak aurrekoak baino askoz handiagoak aurkitu ditugu, kainoi formako, tartean igeltsuzko espeloteman formazioak. Aurkituta galduta utzi gendula dela kilometro terditik, honek derrigortu gaitu bibaka montatzera eta ez hori bakarrik. Behin errekara berriz sartuta, neoprenoa jantzi behar dugu, hotza pasatzera eta aurrera berze eskaintzen dugu. Bibaketik dira beste kilometro bat ibiltzen, salto txiki batzuk, baina dena ibiltzen, eta geldi dugun lekuan da betikoa, da erreka, garbi-garbi, galeria handia eta haize korontea, gure kontra. Gogoekin jarraitzeko koba, ezta? Hoi da injustu gure jardunaren muina. Ez jakikia aurreago ze ote dauen. Jakin min hori gure akuilua da, gure gogua. Ze ongo ote da paso estu baten ondoren. Ze gordeko ote du kobasuloak barruan. Zeintzu bizi dira lurrazpian. Noaino joango otea salto ilun hori.